azkenean, Euskadiko filmategian oso gutxi gera. 10 langile gera, filmategi txiki bada, baina filmategi hon artean txikitasun horretan ere, gure sail ezberdinak badauzkagu, programazio saila dago alde batetik, existitzen etzena tabakalera etorri ginen arte, artxibo saila dago, konservazio sailaren barruan dagoena, teknika saila ere badago konservazio sailaren barruan. Orduan, esan dezagun, konservazio sail honetan egiten duguna da, hitzak esaten duen bezala, filmak konserbatu, bai konservazio hibridoa egiten zaio orain. Alde batetik fotokimikoa, oda pelikula historikoak, beti da nik ezagutu ditugunak, ikutu daitezkenak, eta bestetik, konservazio digitala. Konservazio fotokimiko hori egiten dugu gure artxiboan, lehenengo solairuan dagoen, 0 solairuan dagoen artxibo bategian, 700 metro kuadro dauzkagu horre irudiak konservatzeko eta pelikula konservatzeko, kamera errefrigeratuekin, temperatura eta azitasun maila kontrolatuarekin, pelikulek ere badutelako, badituztelako beraien baldintzak bizi iraun eta beraien bizitza luzatu ahal izateko. Eta gero bestetik, zerbitzari digitala dauzkagu, repositorio digital bat, non hor gordetzen ditugun gure pelikula digitalak, eta pixkanaka ona iristen direnak, eta baita guk ere digitalizatzen ditugunak ere. Egia esan, hau ez da gauza berri bat filmategiarentzat, filmategiak beti izan duelako buruan horrelako zaharberritze lanak egitea. Bere garaian ere egin izan ziren, baina beste kalidade batean esan dezagun. Teknologiak aurrera egin duen heinean, zaharberritzeak askoz ere hobeagoa dira, fidelagoa dira, eta bai, ondo esan duzun bezala, iaz hasi ginen jarraikortasun batekin horrelako proiektu bat aurrera eramaten. Hau da, gure film klasikoak zaharberritzen. Eta zeintzu dira gure film klasikoak? Apenas zine industriarik izan ez duen herri batetan, gure film klasikoak dira, batez ere 80ko hamarkadantik aurrera hamarkada horretan egiten hasi zirenak. Iaz, esan dezun bezala, Tasiorekin hasi ginen, inork ez du zalantzarik Tasio maixulan bat dela, eta oso garbi izan genuen horrek izan behar zuela gure lehendabiziko, hori izan behar zuela gure helburua, ez? Tasio zaharberritzea guretzat lehendabiziko erronka izan zen, ederki atera zen, gu uste genuena baino askoz ere hobeto, Boloniako imatxinarri trabata laborategian zaharberritu genuen, eta gero sekulako ibilbide polita izan zuen pelikulak, ezta? Cannes Classicen parte hartu zuen, Boloniako zine klasikoa jaialdian ere bai, Lyonen ere bai, Donostiako zinemaldian ere bai. Toki askotan ikusi da zaharberrituta, toki askotan deskubritu dute berriro, eta arrakasta hori ikusita nola esango dugu, ez dugula jarraituko, ezta? Dirua edo bitzatea aurrekontua daukagun heinean, erabaki genuen jarraitzea proiektu horrekin. EITB-rekin sekulako harreman ona dugu, eta elkarlan oso on batetan erabaki genuen ere bai, 4 film ertain aurten egin ditugunak zaharberritzea. Eta, 4 film horiek dira, 100 metro, Zergatik Panpo, Xamasi Garaidanez, eta oraingoz izen gabe. Bolonia zaharberritu ditugu ere bai, eta aurten badakigu ez dutela izango Tasiok izan zuen ibilbide emankor hori, baina gure klasikoak dira, eta euskaraz egindako klasikoak dira, eta guretzat oso 4 film oso interesgarri, eta egia esan oso pozik gaude lortutako emaitzarekin, zaharberritzearekin, eta gero erakusten ari diren, toki guztietan, erakusten ari diren tokietan izaten ari diren arrakastarekin ez da. Gure erakundea Eusko Jaurlaritzaren kultura sailak finantzatzen du, eta inolako zalantzarik ez dugu Jaurlaritzak oso begi honez hartzen dituela filmategiak egiten dituen proiektuak. Guk hau aurkeztu genienean, sekulako baiezko borobila jaso genuen, ezta?
oso konstiente delako Jaurlaritza ere gure ondare zinematografikoa zaharberritzen ez badugu, galdu egingo dela. Eta bueno, horretan, ez dugu inolako kexarik, diruz ondo ornituta gaude kasu honetan, eta zaharberritze duinak baino gehiago egin ditzakegu aurrekontuarekin. Lehiaketa publiko bat izan zen, diru publikoz ornituta gaudegu, eta proiektu honetarako ere diru publikoa erabili dugu. Eta horretarako lehiaketa publiko bat egin behar zen, eta zenbait laborategi aurkeztu ziren lehiaketa horretara, eta irabazlea Boloniako leimatxine erritro bat izan zen. Esan dezakegu mundu mailan dagoen referentzia bat dela zaharberritze munduan. Izugarrizko lan ona egiten dute, oso tratu atsegina izan dute gurekin 2 urte hauetan, eta espero ez dagoen hemendik aurrera ere horretan jarraitzea. Eta, bueno, Boloniak ze garrantzia duen? Bueno, Bolonia bihurtu da, esan dezagun, zine klasikoaren munduan horrelako puntu neuralgiko batetan, ezta? Referentzia puntu bat da, jaialdia du, filmategia du, laborategia du, gu bertara joan geranean harrituta gelditu gara, ez? Zer nolako jende pila da bilenan lanean, ze proiektu izugarriak egiten dituzten, eta zine klasikoaren jaialdi horretan, adibidez kalean egiten dituzten emanaldi udan, kalean egiten dituzten emanaldi horietan, ze jendetza izaten den, ze respetuz ikusten dituzten filmak, eta guretzat oso aberasgarria izaten ari da, asko ikasten ari garelako, neurri batetan, eta bestalde ere, ikusten dugulako emaitza zin hobea dela, ez da. Ni beti esaten dut, zaharberritzeko lehendabiziko pausoa konserbatzea dela. Eta pelikula hori konserbatuta ez badago, akabo, pelikula hori galdu egiten da. Hor beti balorea botatzen dizkiot gure erakundeari, ez dakit gureari, edo gurearen antzekoak diren beste filmategei. Hau da, filmategien lana ezinbestekoa da, filmak konserbatu alizateko, gero zaharberritu alizateko. Naiz eta egoera ez oso honean konserbatu, gero digitalki eta egin ditezkelako horrelako pausa. Zure galderari erantzunez, lehendabiziko paso horretatik abiatuta, hau da, ikerketa bat egiten da, materialak nun dauden ikerketa bat egiten da, ikusten da nun dauden materialak, kasu honetan hemen eta Filmoteka Espainolan zeuden materialeak, negatiboak, eta kasu honetan ondo zeuden negatiboak, edo nahiko ondo behintzat, eta negatibo horiek bertara ekarri ziren, eta hemendik Boloniara laborategira bidali genituen. Bertan egiten diren pausoak dira, lehendabizi eskaneatu egiten da pelikula, laukan egiten den eskaneo bat egiten da, digitalizatu egiten dira pelikulak, negatibo horiek, eta artxibo bruto horren gainean, esan ezagun digitalizatutako artxibo horren gainean, azten dira lehendabiziko zaharberritze digitalak egiten, irudia estabilizatzen, kolorea apur bat ikutze, beti origina ere oso fidela izan da. Bertara ere bidaltzen da guk izaten dugun kopia positibo bat, referentzia bat izan dezaten laborategian koloreak eta argia eta nolakoa izan daitekeen. Bertan egiten dituzte berai iruditzen zaizkien zaharberritze egokiak, erretoke egokiak, eta azken iritzia izaten da bertara joaten denean zuzendaria edo argazki zuzendaria. Kasu honetan zuzendaria joan dira, eta zurekin Montxar Bendariz, eta lau film ertain hauekin, lau zuzendariak joan dira, gurekin batera, eta han filma ikusten dute, lehendabizi irudiaz arduratzen dira, ikusten dute zer nolako zaharberritzea den, beraien iritzia ematen dute, zerbait aldatu behar baldin bada inolako arazorik ez dago aldatzeko, beti filma nolakoa den mantenduta, ezin da plano bat aldatu duela 40 urte egin zen pelikulan ez zaitzulako gustatzen dena geritzen den gaur egun, ezta? Baina beti, horrelako iritziak ematen dituzte zuzendariek, eta
azken gero soinuarekin egiten dute gauza bera. Soinua pelikula ikusten da, eta soinua nola gelditu den, soinua garbitu egiten da normalean, zikindu egiten delako urteen poderioz, eta orain arte behintzat oso konforme gelditu dira zuzendariak, eta beti beraien oneritziarekin egiten dira zaharberritzeak, eta emaitza, bistan dago. Horrenik ezin ditu tituluak esan, baina ja aurreratu dezaket datorren urtean 2 film zaharberrituko ditugula, eta bat behintzat Bolonian ziur izango dela. Eta bigarrena oso posible da ere bertan egitea. Lehendabiziko filma urte hasieran hasiko dira bertan zaharberritzen, eta, nik uste dut, 80ko hamarkadako oso 2 film polit izango ditugula hemendik aurrera zaharberrituta ikusteko aukera. Tasioa ezagutzen genuen, guk badakigu ze film ona den. Baina kanpoan, gaina bere garaian distribuzio oso ona ez zuen izan pelikula horrek Europan zehar adibidez. Eta iaz izan zuen ibilbidearekin, lehen esan bezala Cannes, Lyon, Bologna, jendeskok deskubritu egin du Tasio, eta asko esaten ziguten, ez, Cannes eta esaten zuten, ez dakit, dersu zala antzeko bat da, edo gainera esan dezagun oso film, oso tematika nazioartekoa duela, nahiz eta Nafarroan kokatuta izan daiteke, ez dakit, Transilvaniako herri batetako ikazkin bat, ez? Guretzat oso erra izan zen. Ez genuen espero horrelako arrakasta izatea, guk bagenekien Tasio zaharberritu nahi genuela, gure altxor bat delako, baina horrelako ibilbide izugarri izatea jaialdietan zehar, guretzat pentsa ezina zen, eta oso polita izan da. Jende askok deskubritu dulako. Film zaharra da, gaur egun, duela 40 urte egin zen pelikula bat, Tasio adibidez, edo 4 film ertain hauek. Baina hemendik 40 urtera film zaharra izango da, ez dakit, Maspalomas adibidez, ez da. Zahartasun hori beti erlatiboa da, eta guk oso garbi genuen, hor hildo horretatik joan behar genuela, hau da, zaharberritze bide horretatik. Munduan zergatik den orain moda bezala edo, ez dakit moda den, esango nuke Espainiar estatuan ez dagoela film klasiko jaialdirik Donostiako zinemaldiko klasikoak sailak enduta. Beraz, agian ez da inbesteainoko moda, baina bai egia da kanpoko jaialdi handietan eta zine klasikoa, zaharberritutako zine klasikoa gero eta gehiago ikusten dela. Eta batez ere dela, nik uste hori da belaunaldi berriek baldintza egokietan film klasiko eta film onak ikusteko aukera izan dezaten, ezta? Eta ikusteko aukera esan dezagun film horiek sortu ziren moduan, hau da, zine batetan jende ez ezagunez inguratuta ilunpean, isilpean, ez? Gaur egun ikustea, ez dakit, Napoleonen zaharberritze izugarri hori zine batetan nok izan du aukera hori ikusteko, ez da? Marabillosa iruditzen zaik, ez da? Beste maila batetan, Tasio ikustea ere zoragarria izango da jende askorentzat. Eta, espero ezagun gero eta film klasiko jaialdi gehiago izatea, seinale hona izango delako, ez? Euskadiko filmategia beti oso erakunde xumea izan da. Eta oso aurrekontu murritzarekin ibili da, esan ezagun, tabakalera etorri ginenen egin genuen horrelako jauzi bat, ez? Jauzi kualitatibo bat, egoitza aldetik, programazio egonkor bat izatea, artxibo baldintza honetan dagoen artxibo bat izatea, eta naiz eta baldintzak eskarrak izan horretik, Euskadiko filmategia beti saiatu da ahalik eta modu hoberenean gordetzen zituen pelikula guzti horiek ahalik eta hobekien kontserbatzen, ezta? Eta horretik egin den lan horri ere eskertza
edo errekonozimendua da, ez? Orain egiten ari garen lana gu jubilatzen garenean edo gu hiltzen garenean, espero dut datozen hamarkadetako filmategionetako langileek ere, bueno, film horiek mantentzea eta eustea, ezta? Orduan etorkizun gure lanak ez du epe mugarik, hau da, lehen esan dizudan bezala, gaur egungo pelikula berriak duela hemendik 50 urteko pelikula zaharrak izango dira. Orduan, gure lana eskertzea hori da, ez? Gure lanari aitortza ematea da, film horiek berriro argia ikustea, film horiek existitzen direla jendeak ezagutzea, eta ezagutzen zituztenek ere berriro ikusi ahal izatea modu egokian, ez da. Etorkizuna ondo, ez da erresa, baina bai ikusten dugu, bueno, urtero, Elias Kerejetatzen Eskolako ikasleak urtero egiten dituzte praktikak hemen filmategian, 2 hilabete egoten dira bertan artxibo saileko ikasleak bertara etortzen dira eta praktikak egiten dituzte, eta gure konservazio sailan egiten diren lan guztiak egiten dituzte beraiek, eta orduan pozik ateratzen dira hemendik. Esperientzia pixka bat jasotzen dute filmategi batek nola lan egiten duen, esan dezagun, ikasten dute, eguneroko lan xume hori, ez? Eta etorkizuna, tira, ondo, euskaldun gutxi dago, edo euskal herritar gutxi dago Elias Kerejetatzen Eskolan, baina daudenak, segulako ilusioarekin daudenak, bueno, eta kanpo jendea ere, noski ez, Hego Amerikako ikasle asko dago, eta hemen ikasten duena, eta gero haien herrietara joaten direnak, bueno, hemen ikasitako gozak aplikatzera, ezta. Guk adibidez badukagu teknikari bat zinezkoako lehenengo promoziokoa dena, eta bertan ari da lanean, eta oso pozik gaude berarekin, eta bueno, espero ezagun hemendik aurrera, gu hemendik joaten garen einean, ikasle gehiago sartzea bertara, ezta, oso polita litzateke.